Arratsaldeon pelota zaleok, arratsaldeon Eibartik, Eibarko astelena pelotalekutik, Errasti eta Eugi eta Errasti aurrez aurre, aurtengo buruz buruko txapelketa nagusian. 2 eta huts aurretik da Errasti, naiz eta partiduko lehen sakea Agoiztarrari egokitu zaion. Errastiren sakea jaso Eugik. Errasti gutseginez, jaso Agoiztarrak. Atzera Errastik, boleaz Eugi. Txisturen batzuk badira beretzat. Orain arteko bitantuak zoragarriak izan dira Errastirenak. Atzera gado Eugi. Jaso besterik ez da iritsi. 3 eta huts. Aurretik Jokin Errasti eta hortxe duzue, hortxe ikusi izan duzue une batez. Patxi Eugi orain arteko 3 tantuetan lehenbizikoan dejada bat egin du. Errastik harrapatzen nahiko lan izango ote zuen ere pentsatu dugu hasieran, baina harrapatu ez ezik hormabiak egin ditu efektu eta guzti. Bigarrena ere oso tanto polita izan da Errastirena, eta 3. honetan ikusi izan duzuenez, 8 pasatxotik ezin izan du eraman. Errastiren pelotaka da Patxi Eugi. Nafarrak 3 eta huts aurretik Azkoitiarra. Partidu hasieran dirua aukeran zegoen, naiz urdin, naiz gorri. Orain berriz une honetan ez dakit zer dioten artekariek, baina dirua desente gorrituko zela pentsatzen dut. 600 milari. Beraz, gainera partidu hasiera nolakoa izan den kontutan hartuta, ez da harritzekoa ere. 6 milari esanez lagundu didan hau, ezagutuko zenuten behar bada hotzez, Juamari Beristain da. Arratsaldeon Juamari. Arratsaldeon. Azkoitiarraren partidu hasiera oso polita. Bai, oso ederki hasia, dejada bat oso nahi indio eta iritsi da oso errez, eta gero bigarrera bipa eta oso dotoreak. Eta nik uste gaina morala handiko tanto izan dira, morala hartzeko tantuak. Eta oso gustora eta gozatzen ari da, Errasti. Laugarren tantu honetan peloteoa dugu. Azkoitiarra ari da nagusitzen. Atzera Errastik. Oso errez ari da, Gozatuz ari da Azkoitiarra, ez da dudarik. Ezkerrez orain. Patxi Eugi. Atzera, baina gozatu gabe. Atzera Errastik. Peloteoan zeinek zein menperatuko ari dira. Orain arte ez dago nagusitasun garbirik peloteoan. Naiz eta teorian behintzat 6 kuadroa zatzeko peloteo horretan Azkoitiarrak behar luke nagusi. Hortxe dituzue biak. Jo eta sulanean. Jaso Eugik, Azkoitiarra nagusitu daitekeela dirudi. Atzera oso ondo, neurrian arrotuz. Haze pelotaka da, tanto 4 eta huts. 4 Errastik, huts Eugik. Eta partidu hasiera honetan oso ondo Jokin Errasti. Lehen da biziko tantoak oraindik ere erabat kantxan behar bezala jarri arte eta izerdia botatzen hasi arte tanteokoak izaten dira gehien bat, baina asko balio du partidua Azkoitiarrak hasi duen bezala hasteak. 4 eta huts, orain arte Patxi Eugik egin duen dejada bakarra harrapatu egin du Azkoitiarrak. Honek berriz ez du errukirik izan eta ez du huts egin berak izan dituen aukeretan, eta peloteoan erabaki diren bitantuak ere Errastik egin ditu. Hasiera ezin hobea batarentzat, Eugi berriz aldageletara joan da 4 eta hutsean lehen aldiz. 400 milari Juanmari. Bai. Diruk nahiko errexamar botatzen hasi dira, baina Errasti jogatzen nahi dan bezala ikusitzea, konfiantzia handirako ez, diru jogatzen nahi danak, eta nik uste gainera partidu hasieran oso errez hasi dela, konfiantza guztikin, da bestia berriz ezinien ikusten eta zeratik. Eta Errasti horrela taktika horregi segitzen baldin badu, ezkerrea luze jota kartin dejala bat egin, nik uste mendegatuko gula.
Hortxe duzu Eibarko Astelena pelotalekuak ageri duen itxura ez du esango erabat bete denik, baina bai oso sarrera ona dagoela. Eta hortxe dituzue pelotazaleak erne asko, Azkoititik etorritakoak ere asko dira. Azkoitiarrak ez du gaur pelotazaleen laguntasun falta hundirik izango. 4-0 behar bada laguntasunik onena horixe da. Partidua hasi duen bezala hasi izana. Alde handi da bai, 4-0 hasi edo 4-0 galtzen, ez? Orain arteko 4 tanto hauetan sakez egindakorik ez da izan, baina gauza bat ikusi dugu argi eta gainera nik uste halaxe jarraituko duela Azkoitiarrak. Sakeak luze jotzen baino gehiago saiatzen ari da, labur xamar eta zazpiterdian baztartzera. Baztartu bai, eta gainera sakea frontizan gerri jotzen du erdian da pelota zoiek indarrak joten dira eta zazpida paeta ero izkero oso zaila dira jasotzen. Atzelaria izateko sakatzaile ona da Azkoitiarra. Bai, oso ondo ere sakatzen, orain bezala betu, Ondo jasotu azken sakea balare, Patxi Eugik. Errasti, gozatu gabe orain, ez da bera ere bat ere gustora geratu bere pelotaka da. Errasti, orain ere ez, Eugik geixiago arrotu. Eutsi Errasti. Ezkerrez Eugik oso gora, post eta huts, eta bere alaxe jende hartera begiratu du Agoiztarrak. Post Errastik, huts Eugik, eta Azkoitiarra bere jokua ondo egiten ari den bitartean. Eugik ez du aukerarik izan ezertarako, aukera bakarra, berari sakea tokatu zaionez, hasierako sakea, tanto hartantxe izan du, ez du aprobetxatu, bere dejada harrapatzeaz gain, berak tanto egiteko baliatu baitu Azkoitiarrak, eta markagailuan dagoen alde hori, kantxan ikusten ari garenaren islada garbi-garbia besterik ez da. Errastiren sakea, aurrekoen oso antzekoa. Jaso besterik ez Eugik, atzera Errastik. Eskuin sotamano, fondo Eugi. Zortzi terditik ezkerrez, jaso. Atzera Azkoitiarrak, asko gozatuz, eraman Eugik. Atzera Errastik orain ere oso ondo, atze pelotaka da. Eta tanto 6 eta huts, Juamari orain arte Errasti egiten ari den partidua, bete-betekoa, borobila. Bai, hobeto zinleke, hasi. Eta ikusten duzun bezala Errasti, bospadortik moitu dezta egiten. Bospadoro jarri eta pelotia joatzea eta orain eman dion zartako bide kistona izan da, eta kiston aldia da, Errastia dabil bospadoro baten moitu gabe, zan hartzen du pelota, atzea jotzen du, eta besti dabil aurrea, atzea bere aldamenien dejada zaitzen, eta horrek asko zen nahi, horreneko tantuan bentaja hori hartu, eta gaina Errasti ez da baten ikatzen nahi, zer erraz jokatzen nahi da. Oain ikusi behar, aurrera segitzen duan, no ez? Eta Xavier eta entzule guzti hori esan, dirua nabarmen jarri dela, jakina, Azkoitiarraren alde, atzeran, Xavier Euskitzek aipatu bezala, batera zein bestera zegoen dirua, eta une honetan 500 ari dira goitik, eta harrigarria, 300.000 bekoak. Beraz, oso nabarmen dirua gorri momentu honetan. Jokin Errasti sake atzeratzera zioan, artekari bati pelotaki esegin diolako. Itxoin behar izan du. Hortxe duzu Agoiztarra, Azkoitiarraren sakeari erantzuteko prest. Aurrekoen oso antzekoa Azkoitiarraren azken sake hau ere. Urrengo pelotaka da, atzera, gainera errebote ondora. Errebotera zikoan, Eta jaso egin du Agoiztarrak, dejada tantua. Hori da azte tantoa, mano-manoan egin behar dena. Mano-manoan irabazteko kontrariorik ez omen du ikusi behar. Eta horixe da Azkoitiarra egiten ari dena. Atzeko paeta bota eta gero aurriela da. Erreboteraino zioan pelota. Bai, ez du sartu dut, sartu espazua, errebote garbi zikoan bai. Eta gero bukaeria ere oso polita izan da dejada txokoan eginez. 7 eta huts. Partidua hasi besterik ez dela egin esango du zenbaitek, eta egia da gainera, baina alde haundia lortu du markagailuan
Eta nahiko alan izango du Eugik. Orain arteko alde hau, alde honi, buelta ematen. Azkoitiarraren sakea, oraingoa gehiago gurutzatu du. Aso Eugik, orain arteko denak bezala ezkerrez. Utsu eginez Azkoitiarra. Aso Eugik. Dejada txokoan eta tanto. Dena guztiz borobila ateratzen ari zaio Jokin Errastiri. Erraz ari da. Gaina Eugi berriz ikusten da egon ezini nervioso partidu aurra dihua eta orain ere Errastik atzien harrapa du eta dejada txoko dio eta ezinien dabile, Eugi dabile ezinien dabilenean pelota ezin du gozau eta bere jokoa ite aukerarik ez eta horre alde handi izaten da. Gero gaina markailu hona baizu, zortzit jautza, hori tartien behitu indu eta oso urruti ikusiko du. Halaxe da bai. Sekulako aldea da zortzitanturena. Eta gainera jokuan ere beste hainbestekoa dagoela esango genuke. Errastiren sakea. Laburra, jaso ozta Eugik, botea barruan, eskuin bolea zeraman Eugik, txistuak berriro, lehen aldian bezalaxe. Atzera Errastik, ikus dezagun peloteoa. Eugik irutik asko jotzen du, baina hemen probatu behar da manomanista, hor, seitik atzera. Eta hor, behin eta berriro, Errasti nagusitzen ari da. Oraintxe pelota desente gozatu du Eugik. Eraman Errastik, atzera Eugik. Pelota oso zaila Errastirentzat ezin. Bat eta zortzi, arnasa lehen aldiz hartu izan du Eugik, baina horrelako asko egin beharko ditu, ez irabazteko bakarrik, baita Errasti harrapatzeko ere lehen bizi. Bat eta zortzi oraingo honetan bai, oraingoan bi pelota da ikusgarriak izan dira Eugirenak. Lehenengo pelota izango zen edola pixkat gozatu duna, ez? Da ordunia jarri da bera aurretik dominatzen, da, bueno, gero Errastiri pasa zaio, pelota harrima dintzaiola, eta zotapan oso zaila zen pelota ematia. Omari, denen ahotan dabilena da, bata gazteagoa da, bestea zaharragoa, esperientziaz osatuagoa Errasti, seitik atzera jotzen ere normalean nagusitu behar lukeena, gainera hala gertatzen ari da hori, baina askok esaten zuten bai, baina Errastiri partidua luzatzen baldin zaio, auspoa askotan bezalaxe bete egingo zaio, horre hon daiteke koska, baina orain arte ikusten ari garenaren arabera, ez da gituzotehen alderantziz gertatuko, hemen korrika batera eta bestera dabilena, beti Eugi da, eta Errasti berriz ia hankageldian ari da. Ba, lehen osan da, nik, orain seguru, Eugi Errasti baino nekatu egongo da. Metro gehiago egin ditu korrika eta Errasti da boskuadro jarritea lasai jarrez. Lehenengo aldiz hori dela pasa aldea zotaban eskarrai jautzea. Bestela dabil oso errez, komodo jogatzen ari da eta seguru Eugi Errasti baino nekatu egongo da. Hor txeuzue Errastik ezker sodaman ozeramaterik izan ez duen pelota hori. Bat Eugik, zortzi Errastik. Hemendik aurrera pixka bat aldatzen hasi daiteke partidua, baina pixka bat baino gehiago aldatu beharko du. Garaipena Agoitzaldera joan dadin. Baina Eugi ez da gozatzen zeitik eta zazpitik, Ez da gozatzen ari ez. Eta horre zeitik eta zazpitik gehiago jotu espaldin badu oso zaila duka partidu idaztia. Hortik eman bertzaio pelotazu eta orduan gero bere jokua egiteko modu izango du. Irutik asko jotzen du Eugik. Ba, irutik jotzen du, edo zeinek bere tamaina, baina Eugik irutik jotzen duen erdi joko alu zazpiti, asko zer gehi izango ditzak eman ez? Baina ikusten dut, gaur behintzat ezin du, zazpiti eta ezin du. Oain, Errasti errazai da, asko jotzen ari da eta hori ikusi behar du. Materia bat zer iruditzen ari zaizu orain arte, Juan Mari? Oso polita, batez ere Errasti atatzen duen pelota, oso pelota polita da, soinu edarra atatzen du frontizen. Eta nik usteetanak antzeko izango dila. Lehen hori naiz, Fernando Ginda esan dit, zoragarri dira matzea pelotak. Fernando Tapia, aurten bakarrik ari da gainera pelota aukeratzailean lanak egiten, eta inori ez di oraindik zer esanik hemen, denak oso konforme.
Fernando hainbeste esperientzia dauka. Fernando pelotak enpresa jarriko izko eta hortik aukeratu behar zaten ditu. Nik uste dut Fernando olako esperientzien behar mano jogatuta dago eta kontoi guztietako berri badaki ez. Hemen ondo latza, ergamen gehiago gorritzen dut eta ere badaki kontoi bakitzeko ze pelota komenidan da. Nik uste aproposa dela, zebezen hori izateko. Bat Eugik, 8 errastik, Agoiztarraren bigarren sakea. Partiduko lehen atera duberak, hause du bigarrena. Sake luzea, tanto. 2-8. Patxi Eugiren sakeak errastirenaren batere tankerari gabekoak dira. Errastik badaki Eugik ezkerra ez duela eskuina bezalakoa. Eta zenbat eta gehiago behartu ezkerret sartzean, orduan eta min gehiago egin diezaiokeela. Horsegatik sakeak zazpiterdian ezker horma jotzera ateratzen dizkio. Frontis erdian jo eta labur xamar Eugik berriz, zenbat eta luzeago orduan eta nahiago. Oraingoa ere, ia pasa izan da. Errastiren errestoa barruan, baina ozta, atzera Eugik. Aso errastik ondo. Patxi Eugi. Atzera Agoiztarrak, desente arrotuz. Jaso errasti. Eugi. Atzera oso ondo gozatuz. Jaso errasti. Ez du hor gozatu Eugik. Errastik atzera, arrotuz, baina gehiegi atzeratu gabe. Deja da Eugik, bere burua saldu. Txokoan, eraman Eugik. Tanto nahasia eta txabapera. Presaka, pena izan da. Era bat engainatu du errastik. Bere burua salduz egin duen dejada hartan, bere alaxe Eugi zabalera joan da, lehen tantuko ura gogoan izango zuelako seguru asko, eta badakielako errastik ormabiak efektu oso ondo egiten dituela. Engainatu egin du, baina hala ere eskure alaxe jarri du, bipa eta botatzeko posturan da, gero pentsatu du bat txokoa. Piskat behera iso izan da, tanto zartu zion, piskat arrotu indu, arro berten dut horretik jaso du. Eta pena izan da hemen, atzea bota bazun ez da idezotezun hori izan du. Hemen dik izaten erresa da, atzea bota, baina hori gainean izan bazat, tanto izango zen seguru. Eugi 3 terdian zegoen, atzera jo izan balu handiegirik eman gabe ere seguru asko buruz gain pasatzeko modurik izango zezakeen azkoitiarrak. Baina jakina, tanto aluze xamartzioan, auspo ere bete egiten da, indarrak ez du tanto hasieran bezala erantzuten. Eta txokoan dejada behera iso bota bazun, ikusten egira ez, oso polita izango zen, Kontua, Eugiren 3. tantoa izan da hori, 3 Eugik, 8 errastik. Gogora ezagun, gaurko partidu honetako irabazleak Ruben Belokiren aurka jokatuko duela 15 egun barru. Eta partidu hori Labriten izango dela. Eta gogora ezagun, alaber, zeintzuk izango diren Euskal Telebistak zuzenean eskainiko dizkizuen partiduak. Gaurko hause da aurtengo lehenbizikoa, ondoren Tolosa jokoan sartzen denean antxe izango da Euskal Telebista partidua eskainiz, eta horrez gain beste 2 ere eskainiko dizkizuegu. Semifinala, Retegi tartean izango delarik, ikusi egin behar noren aurka, naiz eta itxura guztien arabera Arretxeren aurka izan daitekeela dirudien, eta finala, han berriz protagonista ziur bakarra Ladis Galartza da. 4 partidu beraz, gaurko hause, Tolosarena, eta ondoren semifinala eta finala, hori bai, denak Euskal Telebistak eskaintzen dituen guztiak bezalaxe, zuzenean ikusi ahal izango dituzue. 3 Eugik, 8 errastik, eta gauzak pixka bat behintzat aldatzen hasi dira, Juan Mari. Bai, nik zango nuke lehengo alderantziz ez, oain tanto hauetan Eugi bozko arrontik jardun du ez, eta errastibilidad zeata aurrera, eta horregatik junda bezo erora ez. Lehen alrere zibilida ez, beha lasaitia hor pasatzen da manamano ez, egitzen baldin bazera aurrera eta atzea negatu egiten da, eta askoa bete, eta gero gertau zaiona ez, bipar eta hortan orduan atzea esaten dugu, baina berak ikusi gozun bere burua estutu da, eta orduan bipar eta tanto egiten, intentatu du.
bestea datu adierazgarria eta Eugiri konfiantza hundirik hartzeko balioko ez ziona bide jada egin ditu eta biak harrapatu dizkio Azkoitiarrak. Bai, hori asko zan nahi du, bai. Jaso Errastik Eugiren sakea, urrengo pelotaka da atzera, oso ondo. Jaso Errastik, nola gainera. Pentsaiak goiko txapara joan da. Atzera Eugi, oso ondo Errastik. Ez da gozatzen, atzetik ezin du, Atzera Eugik. Eraman Errastik, Eugi. Jaso besterik ez Errastik, Eugi. Atzera orain ere, ezker sotamanoz oso ondo Errastik. Azte sotamanoa. Goain aprobetxatu berdu, oain. Ez du gehiagi aprobetxatu. Errasti, seitik, utxe ginez, tanto. Tanto egedarrena. Jasotzei ez da tanto. Hala da bai, utxe ginez, tantoa menpean zuen Eugik. Errasti ez da hasieran bezala ari, naiz eta tanto honetako lehen bi pelotakadak ere oso onak izan dituen, baina tantoa erabat menpean izan du Eugik, eta ezker sotamano bati esker hasi da Errasti tantoa menperatzen. Defentsarako behar lukeen jokaldiak balio izan dio Azkoitiarrari, tantoa menperatzen hasteko eta ondoren berriz oraintxe ikusiko duzuen utsari esker egin du 9. Horri ez zegoen tankerarik ematerik, berak ere ez dio eman eta arerioak nola emango dio ba. Bai, utxa egin du eta ondo defentzaio eta tanto, ez? Edarra txarra, tanto bintzat eta nik uste Errastik bi tanto, hiru tanto hartu palizau, beste zortzitan erdi ez du lartu eta, bueno, tanto honek asko zen nahi du, ez? Oain sakie bera dauka, eta nik uste morala emango diola, ez? Xabier, eta gurekin dugu, gurekin dugu txapelketa honek izango duen protagonistetako bat, hain zuzen ere Josean Tolosa dugu geurekin, eta, bueno, aprobetxatu egin behar, eta berari galdetu nahi nioke, Josean, ze iruditzen zeizu neurketa orain arte? Bueno, bai arte oso ondo, aida Iokin, Errastik jokatzen, gaina oso gozatzen ari da pelota, eta biru tanto polit egin ditu, eta ondo aida, eta Eugi berriz, nik uste betiko fallo bilatzizkio, eta atzetik eta indar pixka falta zaio, nik uste oain din bare daula, aurretik gozatzen ari da, baina oain di partidu luzea da, sake aprobetxatzea da, eta pelote hon zehatze bali ma, oain di ez da, esatek zenik iraziko, baina oain arte behintzat Errasti oso ondo ari da. Zeu, zer modu zauden, txapelketarako animatuta zaten dut, ez da? Bai, ilusioa dauket, probatzeko gazteokin da zemuz ibiliko naizten, honek dude pixka dauke, baina nik uste esperantza dauzken eburukin, da ondo ibiliko naizela jutzen, ez dela hola partidu txarrik eta ingo, nik konfiantza bintza dauken eburukin. Eskuido izan ere Josean Tolosak lehengo lepotik du burua eta parean tokatzen zaionari bai, emango dizkio lanak, eskerrik asko, Josean. Bai, zuei eskerrik asko. Eta beste gauza bat ere esan behar dizuegu, Euskal Telebistak esan dugu gaurko hau kenduta, alegia gaurko honez gain, beste 3 partidu ere eskainiko dizkizuela. Eta 3 partidu horietan komentarista lanak egiteko izango ditugun 2 gizon behintzat, bata Josean Tolosa bera izango da, bestea Julian Retegi. Biek ere agindu digute, hitzeman digute, hemen izango direla gurekin, ez da kostagabea, baina aurten lehen aldiz Julian Retegi eta Josean Tolosa gurekin komentarista lanak egiten izango ditugu. 9 eta 3 da emaitza. Jokin Errasti bere prestatzaile fisikoaren laguntzaz, Javier Rastikarragaren laguntzaz aldageletan sartu da. Eugi berriz, hortxe ari da, kantxan lasai peloteatzen. Errastik, lehen beristain egoso ondo esan duen bezalaxe, lehen 8 tanto eta baino askoz ere pasara handiago hartu du ondorengo 4 hauetan. Eta jendea protestan hasia da. Errastiren azken atxeen aldia oso luzea baitoa. Luzatzen ez da gire, zerbait egiko duan, ez aldo egiko, ez, berantzatu, Baina nahiko luzatzen, ez da normala, Errasti generalien lehenu ozteten dut, baina espadarru jartzen, ez da git. Oraintxe dator kantxara. Berak aterako du hurrengo sakea ere. Eta bere gustoko pelota hori, bere gustokoa bakarrik ez,
Juan Mari Bristeñeri asko gustatu zaion hori, aterako du berriro. Bintzat, ala dirudi, Eugik Seboa kentzeko lanik ere ez baitu hartu. Beraz, lehengo pelota uraxe izango da. Eta esan beharra dago gainera, Eugirena baino, pixka bat, astuntxeagoa. Bai, Gainera, pelota aukeraketara etorri zirenean ere bakoitzak arbi zuen, zer nolako materia. Eugik pelota eskutan ibiliko zuen, ez? Aukeratzea gonda. Nik uste Zarati ere foto izan asko zobio daukela. Ez dakit, ne irudipena da, baina Eugik pelota honekin ezin duen bezalako zera ematen du. Karga geixo daukalako. Orain honetan ez da Errastiren sake aurrekoak bezain ona izan. Ustezu pelota bezin du moitu besti bezala, Eugik. Hortxe dago iztarra, zazpitik pelotan. Jaso ezkerrez, Errasti. Atzera. Oraingoan huts egin duena Eugi izan da. Olki gordainetan. Hala da, olkia gordainetan esan hori da, eta lehen batak hutsez, orain besteak. Huts egindako pelotak txapagainean baldin badira, normalean tanto izaten dira, eta mano-manoan bazer esanik ez, oraindik eta garbiago. 4 eta 9. Askoz meritu gutxiago tantoak izan arren, balio berbera dute hauek, eta hortxe duzue, 7 erditik. Huts nabarmen horren bitartez egin du beretzat 4. den tanto hau Agoiztarrek. Eugik emateu ez da bidela pelota guztua, akuera bezin igen. Errastein pelotak emintzat ez da guztua, ezin du moitu pelotak. 500 milari. Bosteun milari, dirua gorri ikusten zakezuenez, markagailua ere alaxe dago eta dena den, aipatu beharrekoa da, partidua desente aldatu dela, lehen 8 tantoetatik azken 5 hauetara, lehen bizi Errastik nahi izan duen bezain aixe mugitu du Eugi, dena ondo egin du. Orain hasi da Eugi pixka bat geixeago jokatzen eta partidua menpean hartzen ere bai zenbait unetan. Jaso Errastik Eugiren sakea. Eugi dejada eta boskarren tantoa. Sake dejada egindako lehen tantoa. 5 eta 9. Aldea erdira bihurtzea lortu du Agoiztarrak, 5 eta 9 eta markagailu ezezik gauzak kantxan bertan ere desente aldatzen ari dira. Bai, desente asko esango nuke aldatu direla eta nik uste Jokinek atento hon berdula Eugiren dejadai, ez? Porque Eugi ikusten du pixkat moitu ezkeo bete egiten dela eta itetago dejadaitea. Eta Jokinek gainin hon berdu bazpade. Bost eta 9 Eugiren sakea, oso gurutzatua. Inolako arazorik gabea Errastirentzat. Eugi. Errasti 5 eta erditik gozatu gabe, ez da partidu hasieran bezalari, ez da gutxia horik ere. Hora aprobetxa berdu, 5 harrapatzen dunean, hora, hain bezala. Aso Eugi. Peloteoan zein nagusituko, pelota honekin Errastik ez du bestearekin duen nagusitasunik. Oraingo pelotaka da ederra, oso ederra ere. 8 erditik Jaso, neurrian arrotu Eugik. Errasti, atzera. Jaso Eugik, neurrian arrotu honek ere. Baina, aprobetxatu berdu. Ezkerrez Agoiztarra. Errasti. Pelotaka da bikaina hau ere, 8tik Jaso Agoiztarrak. Errasti. Atzera, oso ona. Asko gozatuz. Jaso Eugik. Ez, nola nahi gainera. Oso ondo ari da, baina.
Biak ari dira ondo, biak. Ito orain ere zederki atzeratu duen. Oso tanto polita doa. Peloteoan biak oso ondo, Errasti ere bikain, Oso Haso ondo. Eugik. Errasti, ea zer egin nahi duen orain, atzera berriz, eskuin bolea Zeugi, hirugarren aldiz sartu da eta berriz ere txistuak, zazpiterditik Haso Eugik, biak asko nekatzen ari dira tantu honetan. Atzera ondo, Errastik oso oso ondo gurutzatua, helduko alda, heldu eginda bai. Ez da garra izaten hori, Zabalera, eta Tanto. tanto, 10-5. Azte tantoa, azte pasara hartu duten bi pelotariek. Pañelo atatzeko tanto dau. Eugik, peloteoa zoragarria izan da, biak oso ondo. Eugik eskuin boleaz, edo aidez jaso duen pelota hori, ozta heldu da, eta ez dira bat ere ederrak izaten Oso horrelakoak. txarra izaten dira, eta gaina intzaio, boto gerra, bastartu intzaio. Eta beti botadu bipat, txabalea, beste egitzeko neteik. Egin du, kruzau, nola bekatu indira, zabaldu, asko zabaldu du, eta horretik tanto egin du. Bestela hasi bazan, buena egiten, bere burua salduta lakozun. Oso peligroso izaten dira, atzetik. Utsa egin dago pelota, txokoa joaten dira nien. Bote okerra egiten dute, eta oain ikusiko dugu bezala, laiztera salduko da, nola bote txarra egiten dion, ez? Hor txuzue, dena den bote txarra, Baina iaia normala izaten da, Baina horrela ozta jasotako pelotetan, hor txuzue, helduko ez helduko, eta horrelakoak bastartuko zaion, beti izaten dira oso arriskutsuak. Paetaino guntzaio da betikan, beste gauzik itzeko nitik. Buena Eta- itea bazan, seguru bere buruko salduta lakozu. Eugi lehen botean heldu da, baina oso behartuta ordurako sekulako peloteoa jokatu zuten biek, Baina Xabier, tanto zolagarri, tanto oso Partidu polita goz, tanto hori edarrena, alde izan guztitatik. da. Alde haundiz gainera. Eta Ba. esan beharrik ere ez da. Jendiare nola reazan dut du, ez? Txaloka, esan nahi du, oso tanto landutakua, bate jota beste erantzun, eman da, nire uste tanto oso polita. Da Biak bukaera peloteoan- zolagarri. Biak peloteoan oso ondo, Eugi orain arte ez bezala. Iritsi da, pelota, baina nekatu nola zegoen, hartu dute paliza darra. 10-5 eta Juamari, derrigorrezko galdera, 3 aldiz sartu da eskuin bolea Zeugi, eta 3 aldiz dizkiote txistuek. Niretzat ondo jotzen du, niretzat bai. Txistu jotzea normala da, ez? Azkoiti arrasko dago hemen da, pixkata, nervioso jarri edo, jueza nervioso edo, baina nik uste dut... Txeko arena beti errexago barkatzen da. Nik uste dut garbi jotzen du da, ez? 10-5, orain berrizago izarra da. Aldageletan atseden hartzen ari dena, denbora gehiago. Metro asko egin ditu, oingo neugik, atzea eta aurrea eta... Batetik Errastik badakigu pisu handia duela, eta partiduaren azken tantoetan agian nekeak beste zenbait alditan bezalaxe eragingo dio, erasango dio, baina Patxi Eugi bera ere nervio purua da, eta nervio ere badakizue pixkanaka gastatuz eta ahulduz joan ohi dela. Errastiren doainak aipatzen hasi ezkero, Juamari, manomanista batek behar dituen doainak beregan ditu. Sakatzaile ona da, dejada egiten badaki, eta bi esku onak. Behar bada, falta zaizkionak, kuadro bat gehiago jotzea, eta kantxan erresago ibiltzea. Baina nola mutila hundia dan, hoi ez da gartzegi iruta markiluan, ez? Ez dira dago nezela. Baina jokinak mano kondizio dana dauzko da irutzat, Hoxe bagarrikan, kuadro erdi bat o kuadro gehiago jogo alu, ibiliko litzen asko zobeto. Eskerrakin oso ondo mendeatzen du, eta egin sake ederra bai. Sake ederra, Haso Eugik, tanto amenpean du Azkoitiarrak, atzera, ezkerraidez eraman Eugik. Errasti, atzera orain ere, botez Eugi, eraman oso ondo. Oso ondo, bai. Errasti, atzera. Nola gozatzen duen pelota du, Haso Eugi. Atzera Errastik. Utseginez Eugi. Arrapatu Errastik ozta. Sotamano zorain ere gozatu gabe. Atzera Errastik oso ondo. Eskuin bolea Eugi. Txistuak berriro. Hoi zikinxo gozan,
bere burua saldu, Hori. atzera, Eugik tanto izan daiteke, eraman Errasti. Txokoan dejada, tanto. Oraingoa etzen hain garbia, Juan Mari. Niretzat doengo zikina zen, bai, baina ezin egin hain da, Errasti egin duna, ez? Juezai behitu eta tanto, bueno, osea, que entregatu egin du tantoa. Tantoa oraindik bukatu gabe zegoela, ahaztu egin zaio ia. Claro, eta tanto egin du, juezai behira entregatu behari aurra eman dio, eta hoi ezin egin, egin lertuan eman kristona eta tanto egin dagoen orduan protesta du. Ezin egin jendia ikusten zuen nola zain da, niretzat zikina zen, Aurreko hirurak, tira, isiltzeko modukoak, garbiak ere, ez zaizkin neuri iruditu, baina tira. Baina ezin egina... Balekoak izan daitezke, baina azkenengo hau neuri ere egia esan narratxa marra iruditu zait. Ba, jau, zikina Hortxe zen, duzu errepikapena, zikina zen, bai. Ba. eta ikusten Baina da... horre inbertuen segi. Ikusten da, Ahora mandio. Bai. Juezai behira ezin egin. Horre inbertuen segi. Ladis Galartzak 20 banazioa zela egin zuen behin, Orduan baina egoxe orduan pasan, bai. askoz esperientzi gutxiago zuen. Bai. Ez dut uste berriz egin du Nikola bien, Ladisik. Eta iokin egoina inbertzun segi pelotan da, gero funfuezana da esan, bueno, golo alda bueno, baina ez zikina izan da, Nahiko zikina iruditu zait, zen neuri ere. Ba, pena izan da, erraztik segi izan bat zuen, fueza ikaso egin gabe pelotan, bere mende zegoen, Jo, eskerka bat atzea eta... ikusiko dugu, Ba, hoi niretzat zikina da. Orain berriz aurretik ikusi izan dugu. Eta ikusi alduzu, Juan Mari, hori berriro ikusiko nuke gustora. Haze zehar begiratua bota dion epaileari, berak ere bazuen dudarik nonbait. Claro. Hori berriro ikusiko nuke, haze begiratua bota dion Eugik epaileari. Barkatu irak mesedez esanaz bezala. Ikus ezazue, hor garbi lagundu dion ere ustez, eta orain zehar begiratua epaileari. Ba, behare, konbentzitu zegoa. Hor. Garbi. Berak ere bazuen dudarik, boleaka da horren garbitasuna. Zuezak falta mati, espero zuen. 6 eta 10. Hortxe duzue, aurreko epailea da hor ikusi dugun hori. Baina, hor denak geratu dira. Eserita, 6 eta 10, lau tanturen aldea, lehen 8 izan dugula gogoratu beharrekoa da. Eta lau tanturen aldea, oraindik partidu asko geratzen denez, ez da horren bestekoa ere. Beste kontutan izan. Beloki eta Errandonearen arteko neurketan, 5 tanturena izan zela 19 eta 14an, eta hor asko talde handiagoa da, partidu asko aurreratua dagoelako, hemen berriz 6 eta 10ean oraindik edo zer gerta daiteke. Hasieran dirua edo zertarako, orain berriz Baina tanto mekarrilik, gero... zerro jokatzen ari diren. Eta ondo zuten. Orain hemendik aurrera jotako boleadanak, jendia txistukatu dugu, bueno, asko, baina, txistu joko du asko. 8 milari, gauzak asko aldatu dira, Juan Mari. Bai, jokoan, nik uste Eugi zentrauta dagoela partiduan, azerako tantoetan uste pixkiat sartu behar bezego lartien partidun, da oso partidun sartuta ikusten dut, eta emalaizke lana egon Eugi. Baina izango da, bolea sartzen da nian, urrengoan zer hartzen da, ez? Sei Eugik, 10 Errastik, Agoiztarraren eskuetan da pelota, berak aterako baitu urrengo sakea. Zazpitik abiada hartu, lauterdian bote egin, lauterdian ez, lauan egin eta atera du sakea. Atzera Errastik, oso ondo. Eutsi Eugik. Errasti, peloteoa nagusiteko moduan, oso ondo, haze pelotaka da. Aso Eugik, ondo honek ere. Ondo Eugi. Aso Errasti.
Utseginez Errasti, ozta, atzera Eugi, gozondo. Etzen pelota erresa. Oso zaila zen, Ez da Errastirentzat ere bote handi hau. Dejada botako dio, betxo. Eta zazpigarren tanto Eugirentzat. Ez dakit, aurreko epailean Euk ikusterik ez dut izan hemendik, eta Koldo, zu asko toki hobean zaudenez, baliozko altzen Errasti jaso duen dejada hori, lehen botean harrapatu aldu. Ez, inola ere ez, gu pare-parean gaude, hobeto ezin gara egon ikusteko jokaldi hori, dejada ona izan da, eta bi botetan ailegatu da, nabarmen. Gainera nik uste dut bere kinuan ere antzeman daitekela, berak ere antzeman duela, bi botetan hartu duela. Ez da, kexarik egon, eta bi botetan izan da. Dejada hori garbiegia zen, Juanmari. Baina izan da, Pareta jodu nia fronte segona, pareta jodu eta ordu nia saltxo geldidu da, ematen. Baina bota behar zuela ikusten zen, iruzpalau segundu lehenago ere. Seguru uste nu bota gozula. Gaina askotan egiten du ez, Eugik tankera hortak hartzen da ni ezkerrakin, dejada askotan egiten du. Eta oso ondo gainera, Orain berriz presioa Errastidentza da, 8 eta egon ondoren. Orain 7 eta 10, nekea gero eta handiagoa, eta oraindik pentsa beste hainbeste eta gehiago falta. Bai, eta gaina Eugi geota zentratu partiduan da, urreatzen ari da eta animatzen ari da. Euskalo, zer gertatu behar duen hemen oraindik. Errastien behar duna da, Boskuadron hartzen duenean aprobetxa hau, zartako gelanta eman da, eta ez dut ikusten Errastit dejada botatzeko, Osea, jota jo bakarra gari da, Alaxe ari da, bai. Eren egun errandoniak atera zuen taktika berbera. Atzean errenditu nahirik. Errastit dejada gondo botatzen ditu eta bota berritzkela batzuk. Errasti dejada egile hona da. Ezker asko indaki gainera dejada egiten. Eta dejada ez ezik baita ormabiak efektoz egiten ere. Eugiren sakea. Ez hain luzea, ez hain gurutzatua, jaso Errasti. Atzera Eugik, gorputzean sartu zaio pixka bat pelota, jaso Errasti. Eugi. Ondo gozatu Eugi. Eutsi Errasti. Ikus dezagun peloteo hau, benetan polita doa eta biak ondo gozatzen ari dira. Dejada Errasti goraingoan bere burua saldu, atzera, ezkerrez ondo. Eugi, eskuin sotamanoz, primeran Errasti. Errasti, gero eta nabarmenagoa da nekea, Eugi, atzera, eskuin sotamanoz, zaila zen pelota hori, oso zaila zen, goi-goitik zetarkion, eta sotamanoak zenbat eta gora gotik datozen, orduan eta txarrakoak dira. Gero nik uste nekatu egin dela, eta horre sotamano sartu danean nahiko zu pausu bat atzea eman, hotze baina nola nekatu ez egon, nekian gauzak izaten dira hori. Erresea jun, sotamano eta gero galdu. Patxi Eugi, badakizu edenok, zenbat kritika jaso dituen pelotaria den, hasieran bombo handia hartu zuen, zenbaiten ustez, askoren ustez, merezi baina handiagoa izan liteke, baina zenbait gauza ere aitortu behar zaizkio Juanmari. Batetik, jendea eramateko balio izan duela orain arte behintzat, eta bestetik, bere izaera, bere nervioa, bere keinuak eta gestoak eta kontrolatu ezina hor baldima dago ere, inoiz ez du amore ematen, eta hori aitortu egin behar zaio. Zortzi eta utzean oso merituzkoa da izan duen erreakzioa. Azeran zortzi eta utzetik orain partidu ematen ari da bezala ematea, gaina hori mutilgazte bada, ez? 21 urte edo, ikustu eta esan nuke zortzi eta utzetik morala hartu eta partidu buelta ematea izteko, esan nuke zorte badala, ez? Oain, fama gehiagin eman, nik uste bai, gehiagin eman zidutela, ez? Mutilgazkorra batia horren ezteko fama ematia, ez, eta horrekin izan nahi Eugi ez da nikan pelotari gona, pelotari gozona da, baina askotan gola jartzia, beste gauza ekartzen du, ez? Estropuinezko golpia da haundi, izaten du, ez? Orain arte ikusitakoaren arabera, Juanmari, garbi dago, naiz eta oraindik egin gabe dagoela, ageri den, nabari den,
eta oraindik gorputzez zabaldu ere gehiago egin behar duen, eta bar, garbi dago, manomanista hobea izango dela Eugi beti, aurrelaria baino. Bai, ni uste da mano-manoan dire esito gehi ezeko itxula, parejatak baino. Parejatak ikustea, ezin dula, ez ezkerra irek baldik ezko ikasi, nik uste ikasiko gula, ikasi behar lukela behitzat. Nik uste Fontoian ordu asko pasat, jarriko gara iruditzat, iruparotik oso ondo egiten du. Sakiare nik uste mejora dela pixkat, hobeto jarri leike, nik uste pelota da handi bat izango dela. Beste gauza bat, aipagarria, Ruben Belokiren, oraintxe arte Ruben Belokiri lagundu izan dion, orain ez zait burura izenik etorriko berriz. Bueno, bere zea leko, bai, Ibarra. Hori da, Antxon Ibarra. Eskerrak lagundu didazun. Antxon Ibarrak esan du, badakizu orain gainera elkarrekin ez dutela jarraitzen Antxon Ibarrak eta Belokik, eta esan du, Belokiri lanak eman diezazkiokila Eugik, besteek ez duten bentaja bat baduelako. Beste denek sekulako bildurra omen diote, Eugik berriz ez. Bueno, hori ere badu, izaera hori, beti aurrera egiteko zera, adore hori ere badu Eugik. Bai, Eugi dauka malaletxe hori, nik uste oso ona dela manomanako, ez? Malaletxe handi dauka, eta horrek asko lagunduko dio, partidu asko ateatzeko, ez? Baina, nik uste Eugi gehi izango dela, ez? Beloki manomano, iruditzat ezagit, Gaur irabaziko balu Leicester jakinal izango genuke, lehen neurketa, elkarren aurka bere alaixe izango luketelako, dena den, hemen irabazi beharko luke horretarako, eta errastik ez dut uste barkatzeko intentzio hori duenik. Viajada horretan asko arriskatu beharra zuen, errasti laugarren kuadroraino joan azelako ordurako, baina txapa gain gainean oso ondo egin du dejada hori. Bai, oso tanto polita, eta Eugi dagoengo zera hori da. Lotxagabetzen hasi da, ez? Daukan letxe horrekin da, ikusteu, bat ez da egin, baina irazitza bezala ikusten du, bere buru. Partidu iraziko dula, horretik gano baina atzea behiretu du, eta dejada oso polita gota dio. Xavier eta Juan Mari, eta dirua, harrigarria bada ere, urdin da une honetan. Dirua urdin. Bai, partidu horrein dikon bezala, normal, ez? Normala da, urdin dutea. Dena den, gogoratu ezagun, 300.000 ere izan dela, azpitik. Beraz, bakarren batzuk hasiko ziren estutzen. Garrazti egin behar duna ez utzi lotxagabetzen. Estela, mutila hau erazten baldin zake eta dejada, arrotu ingo eta gehi arrotzi ere ez zailo komeni garrazti di, Eugiren sakea, jaso errasti. Atzera Eugi. Bere pelotaz beste badau. Eugi. Bost eta erditik, ezker hormak traba pixka bat egin dion arren ondo atzeratu du. Orain ere bai, gero eta gehiago gozatzen ari dago izarra. Errasti, labur samar geratu zaio pelota. Dejada arroa bere burua saldu. Atzera errasti, tanto izan daiteke. Tanto da bai. Tanto da, 11 eta 9. Hor dejada egiten ausartu da berriro Eugi, baina arro egia. Bai, eta errazte egin berduna da, dejadak geota partidu aurra dizuen bezala, geota gio zaitxu. Eta horrein atento onda eta betxo burutzen pasadio. Bueno, dejada gaina esan behar dutzu izan dezuna, arrogi esan, ez? Baina nik uste behar izan bazale harrapatzen zula, Eta errazte egin berduna da gainien egon. Porque honet dejada botako izu asko gain dion. Hortu duzue, Jokin errasti. Pentsako hor, serio. Bakina gauzau, buruan izango ditu egin momentuetan. Dudarik ez. Javier Ansola, pelotaria. Garai baten profesional eta orain berriz, afizionatuetan berri doabilena da, berez. Azkoitiarraren botilero. Baina, egun hauetan, kanpoan da nonbait oporretan, eta bere ordez, errastiren prestakuntza fisikoaz arduratzen den Javier Astigarraga etorri da. 11 eta 9. Eta pelota aldaketa dugu, itxura denez, izan ere Jokinek Eugiri emandako pilota hori Agoizkoak hartu, zer ditan guzti pilota, eta zeuak entzen ari da, beraz, horren arabera esan daiteke pelota bintzat berria izango dela.
Halaxe da bai, Errastik kantxaratu nahi duen pelota berria da. Fernando Tapiak pelotaleku honen berezitasuna kontutan hartuz egin zuen noski hautaketa. Inolaz ere ez daiteke material bera hautatu, lehen Juan Mari Begistainak ongi esan duen bezala. Eibarrerako eta beste zenbait pelotalekutarako, Labriterako esate baterako. Labriteko zoruak, beste zenbait pelotalekutakoak bezalaxe. Diztira haundi xamarra du. Pelota askoz gehiago ibiltzen da, astelena pelotalekuan berriz, askoz gutxiago eta pelotak gastatu ere, partidu hasieratik bukaerara, gehiago egiten dira. 11 Errastik, 9 Eugik, Azkoitiarraren sakea. Pasa, oraingoa ez da izan aurrekoak bezala eta intentzio berberaz ateratakoa, oraingoan gehiago luzatu nahi izan du. Sakez Errastik ez du tantorik egin orain arte, Eugik berriz bat egin du zuzenean, berarentzat bigarren tantua izan dena. Errasti. Eugi zai, atzea morrazio eman dion lehengo tantoa. Oraingo asko sake laburrago Errastirena eta Eugik eskuinez jaso duen lehena. Atzera Errasti. Pixu gehiagoko pelota dirudione, Juan Mari. Bai, beste baino motetxo ematen du. Baina betik ondo jutan da, Arrapatu egin du Eugik, Arrigarria! Arrigarria! Hori da pelota bari. Azte pelota eraman duen. Errastik berak ere txaloa jodizkio. Arrigarria, makine bat aldiz alde egin dugu pelotalekutik. Tanto honegaina balio duen partidurik ikusi gabe. Ikusiko zu, gehiago zabaldu bazu no, seguru pentsatu tanto izango zala eta berak ez dute intxin zanik, baina oso pelota zaila eman du, Azte pelota eraman duen, oraindik sinetsi ezin. Bai, oso zaila, Hori de hankak, Hauek dira hankak, Jaun Andreok. Oraindik ere sinetsi ezinik nago. Eta esan dudana ez dut uste gehiagizkoa denik. 11 aldiz alde egin dugu pelotalekuetatik. Tanto honesek gaina balio zuen partidu osorik ikusi gabe. Erraz ibiltzen da mutila, 10 eta 11. Tantoa egina zuen Errastik, Eugik jaso besterik ez du egin eta nahikoa egin du bederatzitik. Jasotzea, eta ikus ezazue, Hortzak estutu eta nola daikoan, hortzak estutu, gorputza behartzen aina, baina harrapatu eta tanto. Partiduko lehen berdinketa izan dezakegu une batetik bestera. Bigarren aldiz, tantu bakarrera jarri da Agoiztarra. Aso Errasti. Atzera Eugik, bere pelotaz ari dela garbi dago, bederatzira ondo jodu, eutsi Errastik bikain. Atzera Eugik. Botea uste baino arroxeagoa egin du pelota horrek. Dejada, lehen berdinketa, 11. 11 eta pentsa zer nolako partzialak ditugun orain arte. Errasti 8 eta huts aurreratu da, eta geroztik 11 eta 3ko partzial bat egin du Eugik. Gauzak ikaragarri aldatu dira, bakarren bate pentsa ezake, datu hauei otzotzean begiratu ezkero, materialaren erruz izan daitekeela, baina ez da gutxiagorik ere. Mano-manoetan horrelakoak gertatu egiten dira, hause da mano-manoa. Lehen da bizi Errasti oso ondo jokatzen hasi da, Eugiri ezertarako aukerarik eman gabe. Lehen 8 tantoetan ikusi dugun Errastik sunditu eta utzi gaitu, oso ondo jokatu du. Pelota puskatu egin dela ematen du, Eta orain gauzak desente aldatu dira bai. Hortxe guztue, ari zatiren bat. Erretzen ari zaio, Erretzen ari da Eugi. Ez du nola nahi erretiratuko pelota, horregatik gustukoa du eta. 11, beste hainbeste falta da, Juan Mari. Bai, nik uste nahiko lanak izango dira lamendi horre, Errasti ikusten dut, ez dakit, pixkan ekatua, eta bestea berriz lehen ozan detana, lotzagabetuta oso.
Eta hemendik aurrera ba, errazti egin berko duna, ba, aleina, oseak, atzea bota domina dut, eta berak dejala batzu binteta, bestela jota jo ezinik, jota, bueno, asko jo ezkeo, bai, baina tanto ere egin imerda, ez? Baina, ni uste orain arte errazti ongo da bilela, Eskia rekuperatzen baldin bada, eta... Partiduaren lehen zatia oso polita, Juan Mari. Bai, ni oso guztuan hau, Errasti atzeko kuadroetan nagusitu nahirik, jaso eugik, errastirentzat izan dairik aukera, atzera. Botez jarri daugi. Jaso, errasti. Lauter ditik, atzera orain ere, botez eugi. Eraman. Hori da, erantzun hori, ondo, Jaso eugi. Errasti. Ez du hor gozatu, bere aukera ez du aprobetxatu, eugik ere ez du ezer gehiago egin, ez da errastik ere, bere burua saldu eugik, errasti atzera. Buruz gain pasa diteke pelota hori ez, eraman. Oraingoak ez dut uste izagiri zuenik. Atzera errastik, botez eugik, eraman. Errasti, bote txarra egin dio pelotak, zanto izan daiteke, zanto izan da bai. Bote txarra indio. Ez zuen horrelakori merezi errastik. Ez. Oain kontan nik uste tanto da berantzat behar zula, baina pelota horrela da, ez? Baina nebi ikusizu atzea horrik gata zer nolako pelota mantuan, ez? Eta meritu baitu, ez? Horreke. Oain pena izan da, Zabalien bote oker bat egin dio, eta ikusiko den bezala bere burua botain behar, dejada egiteko, eta salduta gertu. Horrengo pelota ere, ia bederatzitik jaso behar izan du eugik, arro zetorren, ozta iritsi da, eta ozta iristen diren pelotak. Ezkerrera, eskuinera, aurrera, edo zer egin dezakete. Eta orain ere horrexek gertatu zaio errastiri. Berak uste baino Zabalera egin dio botea, nekea ere gero eta handiagoa da, eta... Gero bere burua bota behar dejada egiteko, eta zaila da, oain ikusten da bezala bat tiporta bastanto egitea, Baina, meritu handi eman dizkion itantontan eugiri, Ibili da horre zazpiz hortzitik pelota bueltatzen da, azkena bueltatu duen pelota ere pasatako pelota bat, da ondo... Mutil honek adorea saltzeko moduan dauka. Sufritzen badaki. Nahiko malaletxe ere bai, mano joatzeko eta... Gehitxo ere bai batzutan. Bueno. Beste. Utxiki baino nik uste gogoan izango dute hemen bildu diren pelotazale asko eta askok. Lehengo larun batez, lehengo igandez eugik egin zuena, gainera barkamena eskatu zuen ondoren, eta aski adierazgarriak oraintxe ikusten ari garen irudi hauek. Bai, nik uste kajalde hori bete xamarrotu daukala. Higinio Arrizabalaga ari da, Jose Antolosak ere bera ere bilioi du, masajista lanetarako eta errasti lasaitzen, etxe nagusia pelotaria ere ikusi izan duzu bertan, errastiren lagun mina, eugi aldageletara dator, baina bera baino lehenago kantxaratu da errasti. 12, eugik 11 errastik. Nik uste bandi pixkateko partidu badago. Horrela segitzen baldin badute bintzat. Orain arte bintzat bete-betekoa doa, ordu bete eta 2 minutu ere pasa dira. Eta oraindik gutxien egin behar dituenak 10 egin behar ditu. Eugi. Lehen aldiz aurretik markagailuan. Lauan bote egin. Atera du sake luzea. Ondo gurutzatua. Aso errasti. Aztertu gintzai eugiri pelota hori ondo atera du. Utsa errastik eta kanpora. Barruan izango gote zen iruditu zaigu, baina ez. Eskuin marraz kanpo ies egin dio pelotak errastiri. Barruan izan balitz. Ez zuen ezer egiterik izango eugik. Eta pentsa, lehen 300.000 ere izan da dirua errastire alde. 300.000 azpitik jokatzen zuena, edo eskatzen zuena. Hemen gaituzue berriro, irudia galdu dugu une batez.
Azken bi tantoak sakez egin ditu Eugik. 15 eta 11. Azken bi tantoak sakez egin ditu Eugik. Hortxe duzu emaitza. 15 Eugik, 11 Errastik, partidua erabat aldatu da. Nekea gero eta nabarmenagoa da Errastirengan. Eta hortxe duzu azken sake hori errepikaturik. Da, bai, partiduk eman du buelta osoa. Orain Errasti ezin dian da bestia errez. Eta sakatzen edute azena baina hobeto dabilela baina Eugi, Errastiri asko aldatu zaizkio gauzak, baina mutil honek ez du dudarik egiten, oraindik ere badu sufritzeko adorerik. Da, bai, oraindik Errastik ez du partidu galduta lemango, Errasti, eskuinez, asko gozatu, oso ondo. Eutsi Eugi, Errasti, atzera, Garria sartuz gainera, eskuinez eraman Eugi. Atzera Errastik. Eraman Eugi goza, Errastirentzat da aukera, zabalean dejada eta tanto. Hor lehengo arriskurik. Baina oraingoan askoz gehiago. Zai onda, bote okerra egingo diola zai onda, Eta gainera askoz gehiago arriskatu dejada horretan ere, zertarako aukerarik eman gabe txaparen gain gainean. Txapia jotzeko ditu asko falta horrek. Baina, di usteto arriskatu garra daukala, Ez dela jota jo bakarrikan ez da bidaztei. Justu zen, Justu zen, bai, justu zen. Pena izango zen, txapia jotzia. Lehen ere bakizu zer gertatu zaion, tantoa erabat menpean zuela, ormabiak egin ditu, konfiantza osoz, Eugi oso atzean zegoela zekielako, eta oso atzean zegoen, bai, baina ura ere harrapatu egin du, eta oraingoan ez dio horretarako aukerarik txikienik ere eman nahi izan. Oraingoa zaila zen, oso harrapatzen, zaila. 12 eta 15. Azken tanto honek oraindik Errasti bizirik dagoela gogorarazi diguten hoi, eta bere buruari hori sinestarazteko ere balioko zion Azkoitiarrari. Eugi ere defentsan oso ondo dabil, Oso ondo defenditzen. Hemendik aurrera, Joamari, iruditzen zait mundu guztiak ere kontu gehiagoz esango duela Eugi 6 azatzetik ez dela ezertarako. Ez, gaurko partidun ikusten da bezala, Eugik 8-tik, 6-7-tik badaki zer egin pelotakin, oso ondo defenditzen da, eta bueno, iruti bezala ez du lagotzen, normala da, iruti bezala zaila da jotzia 7-tik, baina gaurko partiduan erakutsi du balio dula 7-tik joatzen bere. Orain arte oso partidu polita ikusten ari gara. Errastiren sakea, jaso Eugi. Atzera Errasti. Oso ondo Errasti. Beitu, nola zain duen, ondo. Eugi ezkerrez, ahulago orain, Errastik atzera, gora joan daiteke, gora. 16 eta 12. Baina 7tik pelotan hasi behar duen bakoitzean, gero eta hobeto ari da gainera Eugi. Lehenbiziko 8 tantoetan, eta gainera Jose Antolosak esan duenean ere, eta zeuk hori esan duzunean ere, biok batzen tozten, eta gainera ikusten ari ginenez, etzen harritzeko hori esatea. 7 azatzetik edo 6 azatzetik, nahikoa lanekin zebilen orduan Eugi, baina geroztik beste pelotari bada. Orain, sekulako partidua egiten ari da. Bai, aurreneko 8 tantotan Errasti bera oso ondo jardun, oso ondo jotzestuan. Ematen zuen Eugik zein egitzen gola, Baina gero animatu da, zentratu da partidun, oso ondo dabil, Eta gainera pentsau batien dalatzen dut 7-tik, 3-4 batea bota egiten dut, eta nire uste oso ondo dabilela. Errastiren pelotaz ere, asko edo bintzat desentez astunagoa den pelotaz ere, ondo ari da peloteoan. Bai, gero normala da, zortetxea guztu orain 16 amala birazten, gauza galda egiten dira. 16 eta 12, Errastik ondo jaso du Eugiren sakea. Atzera Goiztarrak, gerri-gerrian jota, gehiegi arrotu ez duen arren, Azkoitiarrak. 17 eta 12. Orain bai oso zail jarri zaio partidua Errastiri, markagailuan dagoen aldea baino gehiago, hemendik aurrera seguru asko kantxan izango delako. Orain Bai, Errasti asko nekatu da. Bentaja ere desentia.
markagailuak ez dut uste imesteko bildurrik emango liokenik Errastiri, badaki Errastik mano-manoan bostantorena ez dela beste munduko aldea, baina horri bildurra ematen diona zalantzarik gabe, bere gorputzea dagoen bezala ikustea da. Bai, Badaki ezinean dagoela orain. Neke gehiago eta 18 eta 12. Amazortzi Errastik. Barka, 18 Eugik. 18 Eugik. 12 Errastik. Ez dina hasiko gara. Eta Agoizkoak Gauzak egin duen, nahasten. Agoizkoak egin duen, laugarren tantoa zaketik, hori Errasti atzelaria dela kontutan izanik, bueno, dato bat da. Alaxe da bai, laugarrena izan da hori. Oraingoa ondo jaso du Azkoitiarrak. Eugi. Atzera. Gehiegi gozatu gabe. Arrotu Errasti. Atzera Eugik. Errasti, dejada eta tanto. Guztiz engainatu du. lehenu hasi bertzula dejada botatzen. Porque jota jo bagarrik ez da ezinik irabazi. Tartien dejada batzuk bota egin behar dira eta aurkako hau nahaztu, ez? Dudan jarri, aurrera jun, atzera jun, Dena den, Juan Mari, hemendik aurrera, ez da erresa izango antzen baten, Errasti zergaitek hasi den horrela jokatzen. Bai, askok esango du, nekian gauza dela, ez? Baina, bueno, nik uste zortzitza utxian hasi zen bat zango dejada batzen, igual 15 iratzen jongo zen. Ez da, esaterik, ez? Baina, mano, nik uste dejada bota egin behar direla. Mano-manoa txoroa da. Jakin da gaina horrelakin bezala. Mano-manoa txoroa da, Juan Mari. Bai, mano gauza asko da, baina nik uste Errastik dejada betu nola zederki bota dudan da jakin ezkeo bintzate bota egin behar da, baina espaldi maki, zaila da, baina Errastiren sakea. Sake gogorra, jaso egin du Eugik. Errasti, atzera, buruz gain pasa ezake, ez? Tanto ala ere, 14 eta 18. Sakea izan da, tanto honen oinarria. Sake gaiztoa jaso du Eugik, baina urrengoak iaia buruz gain pasa du, 14 eta 18. atzeko dejada beharra izaten da, ez? Horren eman ezkeo, Amalau Errastik, 18 Eugik. Sufritzeko prest dago Errasti. Nik uste lana eman ezko handik, Egin behar duen da, lehen atadu bezala, sake txarratean, eta horren aprobetxan. Dena, Juan Mari, iaz elkarren aurka bergaran jokatu zutenean, Errasti aurretik hasi zen orduan ere, gero aurre hartu zion Eugik, eta azkenean berriro harrapatu eta pasa egin zuen Errastik, eta ura horretik gogoan izango du. Nik badakit Eugik partidu ura galdu zuelako, asko sufritu duela urte osoan zehar. Uts eta txapapera. Eugik 15 eta 18. Azkenean ez dakit emozioak ere ez ote dion lagundu behar partidu honen azken txampari. Orain arte partidua zoragarria izan da, hemendik aurrera utsak eta asko zugariagoak izango dira. Hori, ia seguru esan dezakegu, baina normala litzatekelako diogu noski. Paliza hondi hartzen ari dira, eta uste normala dela olako uzbatzu begitia partian, Partidu hasi denetik ordu bete eta 13 minutu. Baina ez dut utsa hundiko partidu dijoanik, ez? Orain arte ez, orain arte ez. Datori pixkat azpimarratuz, esan nahi nuke, geuk behintzat apuntatu huts bezala egindakoak 6 izan direla, nabarmenak izan direnak, eta kontuan hartu, 9 izan direla dejada garbiak, botatako dejadak izan dakoak. Horrek esan nahi du, argi eta garbi, neurketa politia ikusten ari garela. 15 eta 18, Errasti. Hasierako sakei erantzkeiago du orain honek, aso Eugik. Eraman hori ere Eugik, oso ondo, Bai. Errasti oso ondo ari da, Peloteo polit asko ikusten ari gara oraintxe ere. Eutsi Eugik. Errasti. Atzera. Jaso Eugik. Errasti berea daukera atzera jodu, botzez Eugi. Eraman hori ere. Nola gainera. Errasti ez du hor bere aukera aprobetxatu. Orain beste bat izan dezake.
Tejada zabalean, eta tanto 16-18. Jaun Andreok, haze partidua ikusten ari garen. Ederra tanto hau ere, oso ederra. Pelote bane oso ondo biak eta gero bukaera oso dejada eder batez. Hori egin behar du erraztik, dejada bota eta, bueno, baina ondo bota du. Beste aiau da, baina nola partidu gutxe dizkon da nekatu zin ez da ondo egitzi. Hor ere, atzeraka joan da, bederatzitik haze pelota eraman du. Motilo hori errez ikustet, gaur behintzat, zazpitik eta zortzitik oso ondo da. Ezkerrez Eugi, eta hor bizkarra eman da zegoenez errasti Eugiri. Dejada egin, lehen botean harrapatu du Eugik, baina oso behartuta heldu da. Gainera, tantoa luzea zioan, partidua doan bezalaxe. Eta ez du jasotzerik izan. 16 eta 18, ez da ez alde handirik. Nekatuago egongo da errasti, nahi den guztia, baina oraindik ez dago ezer erabakitu. Baina arki bota dejada eta hain dejada gutxi botatzea, ditu okazio pila ganta botatzeko sortzik hautzen zigorian da oso ederki botatzen dut. Nik uste mano-manon dejada tanto oso polita dela, beharrezkoa gaina eta, bueno, jendiek gustatzen zaiona. Atxi Eugi ikusi alizan duzu aldageletan, kanpora doa berriro. Iaz Lajos izan zuen Botillero Bergaran, aurten berriz Lajosek ezin zuelako bere herriko lagun bat ekarri du Patxi Eugik. Beraz, gaurko bi botilleroak, bi laguntzaileak ezoizkoak dira berriak. Bosteun milari. Lareun ere bai. Lareun ere bai, egin dute bai hemen bai. Patxi Eugi. Pelota probatu. Eta une batetik bestera emango dio Azkoitiarrari. Hortxe da Azkoitiarra. Sake ateratzeko prest, Eugik erantzun egin beharko dio. Erantzuten saiatu gutxienez. Abia da hartu. Sakatzaile ona da Azkoitiarra, naiz eta gaur zuzenean tantorik egin ez duen. Jaso Eugik. Aukera Azkoitiarrarentzat. Dejada bere burua salduz. Eugik ere ez du gehiagi aprobetxatu. Jaso Azkoitiarra, gozo ondo. Dejadan bere burua saldu du, baina oraindik tanto ez da erabaki. Ez da gutxiagorik ere. Oraingoan Eugik egin du dejada. Harrapatu errastik. Oso ondo. Ezkerra idez, helduko alda. Heldu da, bai. Atzera errastik. Ezkerra idez eraman Eugik. Atzera errastik. Eskuin bole azea. Tanto 17-18. Ederra tantoa, ederra. Zer pasatzen ari ote da Eugiren burutik. Partiduari buelta eman dion bezala eman ondoren, pentsa zer nolako partziala sartu dion errastiri, Eugi. 8 eta huts galtzen hasi da, eta ondoren 18 eta 12 aurreratu da, 18 eta 4 partzial bat eginez. Partziala. Eta geroztik berriz, izan ditugun 5 tantuak hileran egin dizkio errastiri. Partiduari buelta eman ondoren, garaipena berea zela gehien bat sinistera iritsi ondoren, berriz ere sufritu beharrean eta seguru asko urduri jarri beharrean da Agoizkoa. Eta urduritasuna aipatzen zenuen horretan, Xabier? Urduritasuna aipatzen zenuen horretan. Daiteke esan, azken tantura iritsi arte. Hau bukatu da, baina mano-manoan oraindik ere gutxiago. Eta Xabier, urduritasuna aipatzen zenuen horretan, esan urduritasuna ez dela kantxan bakarrik. Hemen jende artean ere jakina batzuk tiroa jokatu dutelako urduri xamar. Eta horren adierazle, Patxi Eugi azken
jokaldi honetan, azken tanto honetan, aire sartu baino lehenago, eta adi egon naiz, sartu baino lehenago, jendea txistua jotzen ari zen. Beraz, horrek, esan nahi du, lehengo bole horrek, utzi duela hemen zerbait jendearen artean. Horixe da, inoiz egin behar elitzatekeena, pelota jotzen hasi aurretik txistuka, baina tira, hau baino bolara txarragoak ere ezagutu izan ditugu, kontu horretan. Bai, boladarekin konparuta, zerua da, ez? Ordun zan iskanbila eta, bueno, borroka, atxiki zela eta etzela. Eta nik uste eskerrak behin bihiko atxiki nazkarri diskuten duzen, da haze pakea, pelotarintzat. Zuri eta zure garaiko beste zenbaiti haze kaltea egin zituten horrek, Juan Mari. Bai, hane garbi dutzen zen, harrikalariek eskuz garbiz kontzaileen kontra jardute ginela, ez? Hobe kendu zutela. Errasti, tantoa menperatzeko moduan berriro, Eugi atzeraka doa korrika eta presaka, oso ondo jaso du, azpitik berriro. Errasti gozatu gabe, Eugi kuts, tanto. 19:17. Ez du bere aukera aprobetxatu Errastik, ies egin dio pelotak eskutik. Eskuera eltzen dio, Eugik, Ondoren berriz, Eugi izan da utxe egin duena. Honen utxa suerte gehiagokoa izan da, hortxe duzu Errasti, ez du hor gozatu. Tantoa menperatzen hasteko modua izan duenean ez du gozatu, eta Eugiren ondorengo eskuinka da hori, txaparen gainera ies eginea. Tanto, hor Errastik ez zuen ezertxo ere egiterik. 19:17, tanto erabaki horra izan daiteke azkenean. Oraintxe Eugik egin berria duen hau, eta eskuari heltzen dio, ez dakit, ez ote zaion desente mindu. Bai, pelota utz egin duenean segituen eskuari heldu dio, eta kinu arraro batzu egin ditut, ez dakit, igual ez minduko, baina pelota zorrek golpen txarren bat eman, edo nik uste tanto honek mina handia egingo diola Errastiri. Elitzateke harrigarria. 19:17. 700.000 egiten ari dira. Hala? Alaxe da bai, horixe da dirua une honetan, hemen astelena pilota leku honetan, mugitzen ari dena. Dena den, esan gaurkoan, eta horrek ere dato baten itxura badu. Izugarrizko pelota piloa, izugarrizko kartulina piloa, diro mordoa mugitzen ari dela Eibarren. Eugiren sakea, luzea, pasa. Arroa izan da, gehiegi gurutzatutakoa. Hoa indike badauko indarra, ez? Partidu tamaino eta jauta pasa egiteko eman ibertza jo. Ez da seinale txarra, ez? Bigarrena ateratzera doa Eugi, hortxe duzu errepikapenean pasa hori. Ozta. Oraingoa askoz laburragoa, kantxaren erdira, jaso Errasti. Eugi. Atzera oso ondo. Eraman Errasti. Arrotuz. Atzera Eugi. Bere pelotaz askoz ere gustorago. Partidu osoan zehar bezalaxe. Gainera, ez da harritzekoa. Eraman Errastik. Utseginez Eugi. Eraman Errastik. Arro. Ezkerrez jarri da orainago izarra. Utseginez orain ere Errasti. Eta utsa gehiagik katiatu zaio. Bai, nik uste fundala pistona matea eta hitzaio eskun gehiagik katiutako gola. Bai, hor zuena eta behar bada zuena, baino gehiago ere eman nahi izan dio, eta erabat katiatu zaio pelota atzaparrean, ikus ezazue, duen guztia ematera joan da, eta erabat katiatu zaio eskua. Gehiagik gozatu du. Pentsa nola joan den, zuzenean gora, Hemen goiko txapaz goitik beste 4 metro edo hortxe nomait izango dira, 3 bat edo behintzat bai. 3, Eta goraino joan da. Nik pentsatu duzu da, hau behatzia bota behiate, pentsatu junda presaka hotza eta gehi katiau. Atzaparreri behiratu dio bere ala Azkoitiarrak. Hogei eta 17.
Bi pelotariak aldageletan ezkutatu zaizkigu berriro. Hor izan da partiduaren lehen zatian errastik hartu duen atseen aldi bat. Jendeari gehiegi gustatu ez zaiona, egia esan geuri ere luzeegia iruditu zaigu. Dena den, oraingo hauek partidua hain luzea eta gogorra doan ez Amari, ulertzekoak eta barkatzekoak dira. Bai, nik uste holako paliza hartzen jardun ezkero merezi dutela, deskantzu ez esageratu da, baina pixkat barkatzeko izango litzakeo parea minutu iru barru pasatzia, ez? Gaina nik uste kantxan duten guztia ematen ari dira, eta ez zaiela ukatu behar holako deskantzu desente bat. 1.000 gainetik, ari dira kantatzen beraz, 2 edo 2 erdi milari izango da. Ba, 2 edo, ba. Ja, baina ez da bukatu, Oraindik ez da bukatu partidurik ez. 3 tanturen aldea, alde handi xamarra da, 37an, baina orain arteko partzialei begira jarri ezkero, oraindik ez dut uste inork erabateko konfiantzarik izateko motiborik duenik. Errastik lehen ere izan du 8 tantuko hilada bat. Bolaratxo on bat, partiduaren hasieran lehen 8 tantuak izan dira. Gero berriz 18 eta 4ko partzial bat sartu dio Eugik Errastiri. Beraz, hemen tanto hiladak ez dira bat ere ezoizkoak. Eta berriz ere, edo zer gerta daiteke hemen, naiz eta aldea orain bai, Eugirena den. Sakea oso gaiztoa, 21 eta 17. Hori da, sakea hori. Azte sakea atera duen, 9 terdian ezker horma jo eta behera sartu zaio erabat Errastiri, ia ezinezkoa zen. Azken tanto besterik etzaio falta Goiztarrari, orain arte egin dituen 21 hauetan 5 izan dira sakez egindakoak, eta ez dakit elkarrizketak egiteko modurik ere izango dugun, ea laizter ematen diguten abisuren bat. Sakez 5 tantu alaxe da, hortxe doa, 6garrenaren bila, 21 eta 17, partidua bukatzear, eta bukatu da. 6garrena ere Sakez, 22 eta 17, iaz Bergaran gertatu zena, baina alderantziz. 22 Eugik, 17 Errastik, partidua bukatu da, beraz 15 egun barru, edo 2 aste eskaz barru, Labriten Eugi eta Beloki, azte giroa izango den partidu hortarako. Koldo, ezezko abisurik ez daukagu, beraz labur-labur bederen harrapatzen ditugun protagonistak. Bai, hementxe dugu gurekin Patxi, jendearen zoriona jasoten, eta gauko bixen dugu zoriona Patxi. Eskerrik asko. Bueno, un partido muy duro, ¿no? Como era de esperar. O sea, ha sido un partido muy duro, sobre todo como he empezado, que he empezado muy mal, y se me ha ido 8-0, 8-1, no sé. Bueno, me he remontado y he gozado bien de pelota al principio, pero a mitad del partido se me ha metido la mano y he sufrido bastante con la hecha. Empezar así, desde luego, tiene que ser terrible, ¿no? Para poder jugar a la pelota. Sí, bueno, empezar 8-0 y bueno, yo no sé si esto ha demostrado que ya no sé, que a ver si me quita ese apelativo de nervioso. Y yo creo que he estado tranquilo en la cancha, siempre estoy lo malo, oye, he remontado un 8-0 adverso y he jugado tranquilo y mira, he salido el partido muy bien, sufriendo y todo y estoy muy contento. Y ahora Rubén Beloki. Bueno, ahora ya a descansar un poco y luego pensar si en Beloki, que será en Pamplona, y bueno, espero recuperar la mano y otra vez a darle caña. Pues nada, felicidades y gracias. Muchas gracias. Hauetxek izan dira Patxiren hitzak, benetan nekatuta eta era berean pozik zen Patxi jakina, neurketa handia egin du, 8 tauz galtzen hasi da, eta 8 tauz galtzen egonda gero, gauza benetan zaila izaten da, buelta matea neurketari, baina berak lortu du, eta hortik bere poza, eta beraren ezkerroia. Ea, Koldo Aldalur, lehen bailen Errastirekin hitz egiteko modurik dugun, 22 eta 17an bukatu da partidua, eta hurrengo neurketa, orain arteko 2 eskailera txikietako garaileen artekoa izango da. Eugi eta Beloki, Beloki eta Eugi, zein baino zein, nun eta Iruñako Labrit pelotalekuan. Pentsa, zer izan daitekeen Labriten 2 nafar gazte hauen arteko leian. Gaur egun agian, jenderik gehien zuen eramaten duten 2 pelotari izan daitezke. Eta elkarren aurka, nun eta Labriten. Zer izan ote daiteke gura, Juan Mari? Bueno, ni uste plazatu bezen kanpafulien jarritzea dana bete ingo litzakela, ez? Baina ni uste pelotak zea hundi hartu dudula, ez? 2 nafarroiek azkarren kontra. Jendiak 15 egun hauetan beste hitzik ez du egiko, zenek irabaziko duen, zenek galduko duen, eta ni uste pelotak gauza hori dagoela, ez? Gauza eder hori, ez?
bate galdu inberko du, galtzen duna pena hartzeko du, eta, bueno, baina pelotai bizi handi ematen Baina zenbat alda egitezkeen gauzak Jomari partiduetetik batetik bestera. Lehengo astean esate baterako Alustizari irabazteko uste baino lan gehiago izan zuen Belokik, baina hala ere, bueno, nahiko errez eta ondo moldatu zen. Irazolari irabazteko ikaragarri sufritu behar izan zuen Eugik, jendeari bizitzaion bat ere gustatu, atzo berriz, edo eren egun Beloki izan zuen jendea behar bada, pixka bat desiolesionatuta utzi zuena, eta Eugik gaur denak erotuta utzi ditu. Beraz, pronostikoa, hasieran zirudien bezain garbia agian ez da izango. Eta Xabier? Gaur, Bai, Xabier, esaten aurrerako zuen, ondo une bai, batez. presaka garelako, Jokin ez dakit zorionak eman edo ez eman, izan ere horrelako neurketa handia egin eta hala ere irabazterik ez. Bueno, nik uste zorionak, Patxi Euiri manbertzaizkola berak irabazi du eta bera da aurreako, ez. Dena den zuk neurketa handia egin duzu. Bueno, nik uste hasiera ikusgarri egin dutela, nik uste pelotak esan handi izan dutela, nik pelota fuertena atea dut eta pelotarekin zeboa sakoen bitartin errez dominatzen nun, eta gero pixkanaka pelota geratzen hasi da, eta nik hortik uste etorri dela bueltaik, eta zestoan jardun dut begira, baina ez nuen aurkitzen pelota fuerteik, eta bera, nik uste akaberan merezimentu oso irabazi ditela. Horrelako neurketak izaten duten bezala, baita zalantzazko jokaldiren bat ere, ezta? Bai, nik uste garbi behintzet bat atxiki oso garbi egin dula. Besteak, behar bada pasau lehizke ez, baina bat haure nik garbi ikusi dut eskuen neure paren podu eta nola zartu dion da haure atxiki garbi ezen. Horrek ez du ezan nahi, nik egin detan akatza ondoren salbatzen dunik ez, baina nik uste haure atxiki man beharreko zela. Zerki gure partez behintzat, zorionak. Bueno, holago zezango ditu, itxurez egin dut, pena ematen du ez, ibili oimeste denporan partio honi itxoiten da lehengo aukeran kalea jutea oso gogorra da, eta urrungo urten gauzek aldatzen dira. Eskerrik asko. Hau etxepa, Azkoitarraren hitzak. Eskerrik asko, Koldo, ez dut uste hala ere, lotxaz etxeratzeko motiborik duenik errastik, gaur eskaini guten partidua benetan oso polita izan da, 87 minututako burrukaren ondoren partidu ikusgarria. Joamari, Beloki, Eugi, zure pronostikoa? Bueno, nik gaur Eugik impresio oso nahi indit. Atzoean Beloki ikusi nuen zarautzen da, etxien hainbeste impresiori gehi. Baina nik ez dakit, biak akar ondo ezagutzen dira uste dut, eta partidu oso ona egiteko modu daukete. Hala izan da dila. Pelotazaleok, Joamari, eskerrik asko hor gurekin izateagatik, pelotazaleok, besterik ez dugu gogoratu 22 eta 17 irabazi dio Eugik, iazko emaitza berbera baina alderantziz, Eibarko astelena pelotalekuan. Eugi izango da, Belokiren aurka jokatzeko modua izango duen pelotaria. Eskerrik asko, arratsalde on pasa.